Zabalik da Busturialdeko 12. enpresa ideia lehiaketan parte hartzeko EPEA. Proiektuak edo proposamenak aurkezteko azken eguna 2025ko semendiaren 7 izango dela aipatu dabe Bermeoko udaletik. Arratsaldeko laurak arte izango dela esanez. 7.000 euro banatuko dira lau saritan, horien artean errelebo enpresarialentzako sari berezia egongo dala azaldu dabe aurten berritasun gisa. Sari banak eta ekitaldia Gabonilaren lauan izango dela ere azpimarratu dabe, eta 18 zein 35 urte bitarteko gazteek edo gazte taldeek parte hartu ahal izango dabela esan dabe. Bizkaiko lurralde historikoan erroldatuta egon beharko dutela gaineratuz. Aurkeztutakoak zerbitzu edo produktu baten ideia sortzaileak izan daitezkela adierazi dabe, edo 2024an zein 2025an sortutako negozioak edo enpresak ere bai. Baina derrigorrez, Busturialdean kokatuta egon beharko dabela esan dabe. Esan bezala, aurten lau sari banatuko dira, lehenengo saria 3.000 euro gehi urtebeterako aholkularitza zerbitzua Torrealdai aholkularitzaren eskutik, bigarren saria 2.000 euro eta 6 bateko aholkularitza zerbitzua Torrealdai aholkularitzaren eskutik, lehen sektoreagaz lotutako ideia honena 1.000 euroko izango da, aurreko serietako bat jaso ez badau, errelebo enpresarialen sari berezia ere 1.000 euroko izango da, aurreko sarietako bat jaso ez badau, eta proposamen edo proiektu irabazlea aukeratzeko orduan, epaimaiak honako hauek kontuan izango dauzela azaldu dabe. Ideiaren originaltasuna eta barrikuntza maila, talde edo norbanako ekintzaileak proiektua garatzeko dauzan gaitasunak, enplegua sortzeko aukera eta horien kalidadea, negozioaren potentziala, garapen maila eta Busturialdean gauzatzeko bideragarritasun teknikoa zein ekonomiko finantziarioa. Eskura dagozan baliabideen aprobetxamendua, jasangarritasuna eta proiektuaren gizarte erantzukizuna edo gizarte eragina ere kontuan izango dira. Sari banaketa ekitaldia, esan bezala Gabonilaren lauan egingo da Busturiko BBK Urdaibai gunean. Informazio gehiagorako edo beharrezko eskabiderik jasotzeko, interesdunek hurrengo kontaktu bideak daukate Bermeoko gazteentzako informazio zerbitzua, gizarte eta kultura etxea, Busturialdeko herri txikien gazteria zerbitzua, Urremendi Landa Garapen Elkartea, edo Gernika-Lumoko gazteentzako informazio bulegoa. Bestak beste, Bermeoko gazteentzako informazio zerbitzuan kontaktatzeko, 946-1-7-9-1-5 telefono zenbakian egin daiteke edo giz abildua bermeo.eu zen, Busturialdeko herri txikien gazteria zerbitzuan kontaktatzeko Gautegi Sarteagan egin daiteke gazteria abildua urremendi.eu korreoan edo 946-2-5-6-0 telefonoan. Baita, Gernika-Lumoko gazteentzako informazio bulegoko telefono zenbakia eman dabe 946-2-6-0-2-1-5 telefono zenbakian edo gazteria abildua gernika-lumo.net elbide elektronikoan.